Zatiberren zin sartu legetien, zatiber zer gaute gatu zan, murtu dizotik, berrizera, Santa Misarekin, hortik. Eta zengoitiki beste kaldetik esatuko ziren, ez da oizera? Zengoitetik, Gorbio Santa Misaretik, Zaldibarren libratuko zinen, eta zengoit ere zinen librau. Pasan, etxa horretik eta agortu nuz. Horrekate batzuk, fusilean leku eta fusilean puntatik txintxilizke eskapulari. Eta esaten eiberretik. Aibar. Hay que bombardear, hay que matar a todos. Eso es una cosa. Eibarra depende foco, nuruen foco sozialista. Orduntxeratu ginen, benetan bilurtuta. Horrek gauzo, entzun da ikusik ez da. Gerri eta bineon, honako gauzak. Handik egin etorri neskian, beuro, akordenan, ari ez zutik berak. Bidezkinan, pistola kusina. Neskari, fuera! Ez da, behitu bez, da ikusi ikutzeu bez, bidizio gotostako,